Gasteizko lorezainen 6 hilabeteko greba bukatutzat eman du Labek. Aurre akordioa langileen batzar orokorrean berretsi da sindikatuak ESEKarekin batera deituta. Horrela, lorezainek lan hitzarmen propio berria adostu dute Enbizer enpresarekin. Hobetutako baldintzen artean 3 urtetan 5.000 euroko soldata igoera eta 108 orduko murrizketa, lizentzia eta baimenen hobekuntzak lortu dira besteak beste. Lortutakoa txalotu eta langileen sakrifizio pertsonala goraipatu du sindikatuak. Martxan jarri da aurreko korrikako edizioan hainbat migrantei lagundu zieten militanteen aurkako epaiketa. 1.000 eta 1.500 euroko isunak eskatzen dizkie iazko edizioan hainbat migratzaileei lagundu zieten 7 auzipetuei. Militanteei pertsonen trafikoko talde antolatuaren ustezko delitua eta desobedientzia zibila egozten dizkie. Aldi berean, Baionako auzitegiaren kanpoaldean hainbat lagun batu dira akusatuen aldeko aldarriak egiteko eta bereziki jakuz autoinkulpazio kanpainarekin jarraitzeko. Bihar Harria Festivala hasiko da Hendaiako Borderline Fabrika kulturgunean. Urriaren 9-tik 12 arte iraungo duen jaialdiak programazioan hitza aurkezten du. Produkzio lokalak bultzatzea da helburua eta horretarako hainbat arlo artistikoko proposamenak eskaintzen dute. Zirko emanaldiak, zuzeneko irratsaio bat, kontzertuak eta antzezpe esperimentalak besteak beste. Sarrerek ez dute salneurri finkorik, bertaratzen direnek baloratu dezaten eskatzen baitie. Gabon guztioi eta ongi etorri urriaren 8ko albistegira. Espainiako Kongresuak gehiengoz onartu du EH Bilduk proposatutako lege proposamena. Hain zuzen, legez kanpoko pisu turistikoen iragarkiak debekatzeko legearen tramitazioari baiezkoa eman dio. Plataforma digitalei lizentzia edo erregistro zenbakirik ez duten legez kanpoko pisu turistikoen publizitatea debekatzeko EH Bilduk aurkeztu duen lege proposamena tramitera onartzeari baiezkoa eman dio Espainiako Kongresuak. Guk proposatzen dugun legearekin aldiz, jada ez da beharrezkoa izango iragarkiak kentzeko eskaera egitea zuzenean. Ezingo direlako iragarri legezko baldintzak betetzen ez dituzten pisuak. Gure ustez hori da modu azkarrena eta eraginkorrena legez kanpoko bizitokiekin amaitzeko eta merkatuetan berriro jarriko ez direla ziurtatzeko. Euskal Herria Bilduk aurkeztu duen lege proposamenak modu eraginkorrean eta behin betiko amaitu nahi du alokairu turistikoaren sektoreak egun eremu horretan daukan gabeziarekin. Y es que esta proposición de ley para el control y regulación de la publicidad y contratación de los pisos turísticos en las grandes plataformas digitales, y esta es la parte más sustantiva de todo ese enunciado, lo que pretende es precisamente que ese espacio de impunidad en que se han convertido las plataformas digitales deje de serlo. Legea onartzen bada plataforma digitalen ardura izango da, iragarritako pisuek baliodun erregistroa edo lizentzia izatea, tokian tokiko araudiaren arabera. Era berean EH Bilduk uste du lege aplikatzeak bizitoki krisia arintzen lagun dezakeela. Espainiako Kongresuko osoko bilkurak gehiengoz onartu du lege proposamena tramitera onartzea. Sarek Gasteizen manifestazio nazionala urtarrilaren 10ean izango dela iragarri du. Bertan izan da gure berria emaile Maite de Felipe. Urtarrilaren 10erako deitu du Sarek aurtengo manifestazio nazionala. Gaurko egunean Gasteizen egindako prentsaurrekoan iragarri dute oraindik 123 preso daudela Euskal Herriko espetxeetan eta beste 3 Frantziakoetan. Urtarrilaren 10erako deitu du Sarek aurtengo manifestazio nazionala. Preso daudenen eskubideak defendatzeko eta batez ere Euskal Herrian konponbidearen, bakearen eta elkar bizitzaren aldeko apustua egiteko Bilboko kaleak betetzeko deia egin dute. Hala iragarri dute asteazken honetan Gasteizen egin duten prentsaurrekoan. Prentsaurreko honetara ditu zaituztegu data bat iragartzeko. Urtarrilaren 10 eta lelo bat. Ezin da gehiago luzatu. Eta helburu bat, inori mesede egiten ez dion egoera bati amaiera ematea.
Milaka pertsona kalera aterako dira berriro, askatasunik gabeko pertsonen eskubideak defendatzeko, eta batez ere, konponbidearen, bakearen eta bizikidetzaren alde egiteko. Prentsaurrekoan gogora ekarri dute Euskal Herriko kartzeletan oraindik 123 preso daudela eta beste 3 Frantziako espetxeetan. Halaber azaldu dute preso hoietatik 63 espetxeko 2. graduan daudela oraindik, zigorraren erdia bete badute ere. Sareren iritziz, salbuespen politiken amaierak ezinbestez jarrerak hurbilduko ditu, enpatia berriak sortuko ditu eta zauriak sendatuko ditu. Beraz, ohartarazi dute badela garaia aurrera egiteko eta legeak salbuespenik gabe aplikatzeko. Hau da, konponbide legal eta progresibo bat emateko oraindik espetxean daudenei. Baionako auzitegiak 7 lagunen aurkako epaiketa hasi du 2023ko korrikan migratzaileei Irun eta Hendaia arteko muga zeharkatzen laguntzea egotzita. Frantziako fiskaltzak 1.000 eta 1.500 euro arteko isunak eskatu ditu 6 akusaturentzat eta gaitasun gabetzea 7. batentzat. Baionako auzitegiak 7 lagunen aurkako epaiketa hasi du. 2023ko korrikan migratzaileei Irun eta Hendaia arteko muga zeharkatzen laguntzea egotzita. Frantziako fiskaltzak 1.000 eta 1.500 euro arteko isunak eskatu ditu 6 akusaturentzat eta gaitasun gabetzea 7. batentzat. Gertakaria 2023ko martxoaren 14an izan zen. Korrikaren hasieran ekintzaile eta migratzaile talde batek ekintza simboliko batean parte hartu zuenean. Akusazioaren arabera, 36 pertsonari lagundu zieten muga modu irregularrean igarotzen. Akusatuek errefusatu egin dituzte inputazioak eta adierazi dute solidaritateagatik eta giza eskubideak defendatzeagatik bakarrik jardun zutela. Migrazio politikak arrazistak eta hilgarriak zirela salatuz. Epaiketan defentsak zalantzan jarri du frogen baliozkotasuna, bideoak eta itzulpenak, eta kritikatu egin du deklarazioetan euskararen erabilera ukatu izana. Bitartean Baionako karriketan elkarretaratzeak antolatu dira eta 1000 pertsona baino gehiago autoinkulpatu dira auzipetuei elkartasuna adierazteko, xakus kanpainaren barruan. Epaia abenduaren 16an jakinaraziko da eta aurrekari bat izan liteke Euskal Mugan migratzaileekin egindako ekintza solidarioei emandako tratu judizialean. Urriaren 15ean, Nafarroako gehiengo sindikalak lanuzteak deitu ditu Stop Genozidioa langileok Palestinarekin lelopean. Lanaldia 3 orduko lanuzteen 3 txandatan egituratuko da, eta martxak egingo dituzte Iruñean Palestinari elkartasuna adierazteko eta indarkeriaren amaiera eta giza eskubideen defentsa aldarrikatzeko. Urriaren 15ean, Nafarroako gehiengo sindikalak UGT, Comisiones Obreras, LAB, ESK, Esteilas, CGT, N eta Irubarne, 3 orduko lanuzteak ditu Palestinari elkartasuna adierazteko. Stop Genozidioa langileok Palestinarekin lelopean, Gazako gatazka eta giza eskubideen urraketak gaitzetsi nahi dituzte. Lanaldia 3 orduko lanuzten 3 txandatan egituratuko da. 3:00 6:00, 11:00 ordu2:00 eta arratsaldeko 5:00 8:00. Gainera, manifestazioak antolatu dira hainbat herritan. Iruñean martxa bat abiatuko da 11:00 Bideko Ama ospitaletik Golem zinemetaraino. Eta ondoren elkarretaratzea eginen da 12:00 Antoñuti parkean. Arratsaldeko 7:00 beste manifestazio bat egingo da Gaztelu plazatik abiatuta. Antolatzaileek mobilizazioetan parte hartzeko eta Palestinako herriari elkartasuna adierazteko eskatu diete langileei. Gainera, Europako batzordeari eskatu diote Israelek Gazan egindako ekintzak genozidio gisa onartzeko eta Israelgo estatuarekin merkataritza harremanak eteteko. Sei hilabetez, greban egon ondoren akordioa lortu dute Gasteizko udalak azpikontratatutako lorezainek eta beraz amaiera eman dieten lanuzteei. Martxoaren 26an ekin zioten grebari lan baldintzak hobetzeko eta hitzarmen propioa lortzeko helburuarekin.
Amaitu da Gasteizko udalak azpikontratatutako lorezainen greba 6 hilabete igaro ostean. Astelehen honetan lortu dute Enbiser enpresarekin aurre akordio batera heltzea eta langileek hitzarmena berretsi dute. Horren bestez, Araban egon den greba luzeenetariko bati amaiera eman diote. Asteazken honetan sinatuko dute akordioa bi aldeek eta sindikatuek jakinarazi dutenez asmoa ostegunean bertan lorezainak lanera itzultzea da. Besteak beste lortu dituzten hobekuntzak honakoak dira. 200 euroko berehalako soldata igoera, urteko lanaldiaren 108 orduko murrizketa eta erretiro partziala hartzeko aukera. Iragarritakoaren arabera neurriak 2025 eta 2028 bitartean ezarriko dira. Hala ere, udalak enpresarekin duen hitzarmena 2027an amaituko da. Sindikatuek nabarmendu dute greban garaipena lortzeko ezinbestekoa izan dela hilabete hauetan guztietan jasotako herritarren babesa. Martxoaren 26an ekin zioten lorezainek lanuzteei, lanbaldintzak hobetzeko eta hitzarmen propioa lortzeko helburuarekin. 6 hilabete luze hauetan 9 aldiz batzartu dira lan harremanetarako Eusko Jaurlaritzak duen batzordean. Langileen lanuzteak nabariak izan dira hiriburuko berdegune eta zelaietan. Hori dela eta zerbitzu minimoak ezarri zizkieten, naiz eta langileak hoien aurka agertu ziren. BSH-ek 200 langile baino gehiago kaleratu ditu dagoeneko eskirotzeko lantegian. Iraiaz geroztik fabrikak hozkailuak egiteari utzi zion. Erabakia Nafarroak ikusitako enplegu erregulazioko espediente handienaren parte da, planifikatutako 600 kaleratze baino gehiagorekin. BSH eskirotzeko lantegia une kritikoetan dago. Dagoeneko 200 langile baino gehiago kaleratu dituzte. Iraiaz geroztik fabrikak hozkailuak egiteari utzi zion, behin betiko itxiera aurreratzen duen geldialdia. Erabakian Nafarroak ikusitako enplegu erregulazioko espediente handienaren parte da, planifikatutako 600 kaleratze baino gehiagorekin. Langileen arteko presioa nabarmena da. Langile askok adierazi dutenez, ziurgabetasunak jota nahiago dute irteera aurreratu, barne tentsioko hilabete gehiago jasan baino. Ondo ezarena hotxek erantzun azkarrak eta atzerapenik gabekoak eskatzen dituzte. Uztailan onartutako aurreakordioaren baldintzek 55 urtetik berakoentzako kalte ordainak jasotzen dituzte. Lan egindako urte bakoitzeko 55 eguni dagozkienak eta 1.500 euroko ordainketa gehigarria zerbitzu urte bakoitzeko. Adin hori gainditzen dutenentzat aurrez erretiratzeko aukera planteatzen da. Enpresak urtea amaierar arte produkzioari eutxiko diola ziurtatzen duen bitartean, langileak behin betiko itxiera laster iritsiko den beldur dira. Tokiko komunitateak kezkaz ikusten du BSH desagertzeak inguruko enpleguan eta ekonomia sarean eragina izan dezakela. Langileek amaiera duina eskatu dute eta lantegiak ezarri zuen ahaleginaren eta lanaren historia isiltasun eta ahanzturarekin ez amaitzea espero dute. Oiartzungo Pago Arte elkarteak Euskal Eskultura Bizirik proiektua egin du eta ura larun batean aurkeztuko dute. Egun horretan, Oiartzunen bertan eskultura garaikideko 2 erakusketa inauguratuko dituzte eta 3 asteko iraupena izango du bakoitzak. Gainera, herriko gazteenek zaborretatik bildutako elementuak erabilita eskulturak eraikiko dituzte. Eskulturak harreman estu eta berezia du antzinatik Euskal Herriarekin horixe bera islatzen du Oiartzungo Pago Arte elkarteak eginiko Euskal Eskultura Bizirik proiektuak. Urriaren 11an aurkeztuko dute elkarteko kidekin eta eskulturgileekin egoteko aukera izan dugu. Hau sortu du edo horren atzean dauna elkartea Pago Arte, berez Pago Arte bere tradizio handia dauka Oiartzunen, baina gero 10 urte ekitaldi pila batera guztakoak egitetik pasa zen, tarte bat egon zen, eta bain berriz ere martxan jarri dugu, Pago Arte. Euskal Eskultura Bizirik izena jarri diogu batik bat, Euskal Eskultura, edo eskultura berez ere rebindikatu nahi digulako. Eskatu nahi dugu pixka bat presenteago egon dedin, zatik daukagun referentzia dira Txilidarenak, Oteiza, Mendiburu, eta horiek garrantzitsuak izan ziren, Euskal Kulturaren parte gure kurrikulunean sartuta daude, baina handik 35 urte pasadia eta hemen lan asko egin da eskultura aldetik eta ez da ezagutzen, gutxi ezagutzen da. Are gehiago emakume eskulturen lanak. Eta guk pixka bat Euskal Eskultura Bizirik izena pixka bat hortzitik joa.
Badagola Euskal Eskultura garaikidea oso garrantzitsua, Europa behintzat nahiko ezaguna egiten nahi dena, eta guk nahi genuna pixka bat herrira jetzi eta jendeari ulertarazi edo lagundu ulertzen zer den arte garaikidea eta bizkatu hurbildu, ez? Ez da besteik gabe erakusketa bat eta ja. Hemen egunetan ekintzak egingo dira, bai gaztetxoekin, bai helduekin eta irakurketak egingo dira. Urriak 17 atxaldian, bosterditan, hemen, Arizmendian bertan, herriko haurtsuakin edo ingo dugu eskultura sortze tailer bat, ez? Orduan, herriko 6 gaztetxo bildu ditugu, eta bildu dugu berrerabiltzeko materiala, eta material horrekin sorkuntza prozesu batean jarriko ditugu, batzuk kartoiaren inguruan, beste batzuk gehiago igual plastikua eta jostailu zaharrak eta hirugarrenak aurkituko duen beste material guzti horrekin, eta jarriko dira 3 bikote eskultura sortzen, ez? Behaiekin daunek alkartu geha, materiala ikusi dute, behaidia beraiek ere ja pentsatzen zen material gehitu dezaketen beraiek dakaten horreri, eta ingo dugu deialdi ereki bat, edozein etorri dateke ikustea, eta momento batean ere edozeinek lagun dezake artistatxo horiei, lagundu diezaieke, inguruan dakan material hori, txertatzen edo aipatzen, nik hau hemen jarriko nuk edo hemen edo. Eta gero, saiatuko geha 3 eskultura horiek lotzen, nahi badute gaztetxo horiek, oial zatilakin, kable zatilakin, eta lotura bat ematen 3 eskultura horiek, ez? Euskal Eskultura Bizirik proiektua 2 espaziotan banatu dute. Urriaren 11 azaroaren 2 San Juan Kaperan eta Arizmendiena kolorategian ikusgai izango dira 15 eskultoreren obrak, eta artean Pablo Zuriarrainen 2 eskultura daude. Kate hau atea zen, ez da normala nik egitea kanpoko eskultura. Gehiena barrurako, eta egurrakin, eta burniare bai. Bino betik inakan asmoa kanpoan nola jartzeko, eta hau egina dago polisterrakin. Eta kolorioi atera nun, zeatikan askotan oso serio hartzen dugu guk egiten dugu lana. Iruditzen zaigu, hoi dela importantiena, hoi serio behar dula. Eta hemen nahi nun hortikan irten. Horren izena jarri nion, lotura. Zeratikan, lotura bat bai da, ez? Eta araberian askatasuna batekin. Bakotxa behar dugun askatasuna hori, ez? Pablo Zuriarrainen obraz gain Uxue Lasa, Antxon Mendizabal, Ainara Lasa, Inigo Aristegi, Idoia Beratarbide, Juan Izpitarte, Lere Sainz de Aja, Guillermo Olmo, Onintza Etxebeste, Mikel Barrero, Blanca Sagasti, Javier Pérez, Belen Moreno eta Lorentxo Garmendiaren eskulturak ere ikusgai izango dira. Lezoko ondarea bildu eta gaztetxoenei transmititzeko helburuarekin mapa interaktibo bat osatu dute. Herriko txoko eta pertsonaiak, naturguneak, eraikinak eta askoz gehiagoz jasotzen ditu, eta modu erraz eta interaktiboan erabil daiteke. Proiektuaren xehetasunen berri eman digute Eneritz Arruti Lezoko ezinegotziak eta Itziar Salaberria Guraso elkarteko kideak. Lezoko txoko pertsonaia eta eraikin nagusiak ezagutzeko mapa sortu dute, Errota Guraso elkarteak Pasaia Lezo Lizeoaren laguntzarekin eta udalaren babesarekin osatu du. Udalak Errotarekin batera, Guraso elkartearekin batera, ekainean aurkeztu genuen mapa hau. Mapa hau kokatzen da Lezoko herriaren txoko pertsonaia, naturgune eta hainbat eraikinak inkluso aurkezteko proiektu bezala edo ezagutarazteko proiektu bezala. Mapa hau koloreztatzeko da, alegia horrekin jolasteko, transmititzeko, azkenean Lezoko memoria transmititzea ere bada. Proiektu hau esan bezala Errota Guraso elkarteak sustatutako proiektu bat da, Pasaia Lezo Lizeoaren laguntzarekin gauzatutakoa, baina udalak beti mantendu du edo eutsi dio horri, ez? Herritarrek edo herri proiektuak babestea, diruz laguntzea edo bestela laguntzea, dituen baliabideekin laguntzea, eta batez ere Lezori
ekarpena egiten badio, Lezoko herritarrak aberazten baditu, are gehiago. Izan ere, Lezoko herria nahi dugu izatea herri hezitzaile bat, euskalduna, parte hartzailea, horregatik elkartek egiten dituzten proposamen eta proiektuak babestuko ditugu beti, eta honekin batera gonbidatzen ditut gainerako proiektuak ere aurkeztera eta lantzera. Piskat mapa kokatzeko nondikan sortu den, errotak egin genuen alako hausnarketa txiki bat, errotan, eta pixka bat ikusi genuen nahi genula egon herriko kultur bizitzan parte aktibo bezala. Bestetikan ikusten genuen genitula behar batzuk eta behar horiek lortzeko, dirua lortzeko edo, pentsatu genuen mapa bat egin genezakela. Pirritx eta Porrotxek bere garaian Euskal Herriko mapa bat atera zuten eta mapa ua eredu hartuta, Lezon ere antzeko zeozer egin genezakela. Gero egia da, mapa handitzen joan zela, eta ikusi genuen kaso, zela material bat herri guztiari zabaltzeko modukoa. Eta orduan, udalari erakutsi genion. Mapan prozesua, behin ideia edukita mapa bat egingo genula, erabaki genuen ze elementu, ze eraikin, ze pertsonaia sartuko genitun. Gero, pertsonaia eta eraikin eta elementu bakoitzari zenbaki bat jarri genion, eta maparen atzekaldean zenbaki horrekin bakoitzari zegokion azalpen bat. Mapa handitzen joan da, elementuak gero eta gehiago. Orduan, pentsatzen dugu artefaktu interesgarri bat sortu dela, mapan agertzen den puntu bat da Iparragirre erreka. Izen gehiago ere baditu, baina guk mapan Iparragirre erreka bezala aipatzen dugu. Hemen azpitikan pasatzen da, eta maparen azalpenetan dagoen ezaugarrietako bat da, naiz eta gaur egun eraikin batzuk eta ez dauden, erreferentzia egiten zaiela. Eta adibidez, Iparragirre errekaren azalpenetan agertzen da, hemen bazela garbitoki bat gaur egun ez dagona. Badaude baita ere, memoria historikoari lotutako lekuak, izan daitekela Sotxoko lo lekuak adibidez, edo barrakoiak, Iparragirreko barrakoiak, badaude pertsonaia esanguratsuak ere bai, Miren Gezala, edo Koldobike Gezala, edo Patri Urkizubea ere, badaude elizak, naturringuruak, errekak, denetik pixka bat. Eskerrak eman noski parte hartu duten guztiei, izan ere proiektu hau hezkuntza foroan aurkeztu zen eta hezkuntza foroan ere zabalkundea ematea proposatu zen eta horrekin bat egin zuten, eta errotari, Pasea Lezolizoari eta bai hezkuntza foroan parte hartzen dutenei eta bestelako bidelagun guztiei eskerrak ematea udalaren partetik, hau gauzatzen laguntzagatik eta hau besteagatik. Esan behar dugu, guk ez degula ikerketa lanik egin. Hemen dagoen informazio guztia, lehenago beste jende bat artxibotan, etxez-etxe, informazioa biltzen eta testigantzak biltzen ibilizelako badagola. Orduan, esker bat haiei eta aitortza bat haien lanai. Gaurkoan, Esan ezin taldea eta Sara Sosaiaren Gure zauria bestearekin alegia amaituko dugu albistegia. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Kanpoan deno gure zai, mila bidere esan nizun, hemen ez da ezer orain. Eta ala ere, saiatzen naiz. Etorkizuna gure zai, eta gure txai. Begietan ikusi detegia, berriz diltzatuta hemen erbia, baina hori ez den gure zauria. Begietan ikusi detegia, berriz diltzatuta hemen erbia, baina
Berriz harrapatu gaitu euriak, atertuko du egunen batian, hau da oroitu nahi dudan guztia. Berriz harrapatu gaitu euriak, atertuko du egunen batian, hau da oroitu nahi dudan guztia.